Agurtardi, eh, entzule estimatu hori. Ba, eh, honetan screencast eh, baten bidez hemen daukazuen ire eh, idazmaia eta ikasiko duguna izango da in zuzen eh, Pinterest sozialean pinak nola txertatu taula batean, baina kasu honetan eh, YouTubeko bideoak eh, izango dira Pinteresten sartuko ditugunak eh, guk aukeratutako eh, pinboard edo eh, taula batean. Horretarako pinterest.com barra palazio kontuan nire kontua erabiliko dugu, hor hainbat e, e, baliabide dituzue, ba, hilabete ez ba, biltzen joan naizenak. Bueno, e, hori esan eta gero ikus dezagun e, Pinterest sartzen gara kontu horretan, palazioren e, e kontua zuzen ere, eta e, bain sortu eta gero e, pinborrak edo taulak horretarako hemen daukazue create a board e, klik egiten baduzu hemen automatikoki ja hasten zarete e, boardak edo edo taulak sortzen nik hainbat ditut eta erabiliko duguna izango da kasu honetan ba haue e, learning english general resources klik egiten dut hemen eta e, esan bezala ba pinak e, sartzeko, txertatzeko, baina kasu honetan, bideoak e, e, pineatzeko honako hau egin behar dugu. Ba, aurrekoan esan dugun bezala, pinborrak e, sortzeko hau zegoen, baina kasu honetan pinbor baten barruan sartzen garenean, hor ja daukago aukera pinak egiteko. Eta pinak egiteko plus klik egin behar dugu hemen, sakatu eta automatikoki sistemak esaten digu gure konputagailutik egin aldugu lapina edo UEFetik zuzenean e, hain zuzen. Kasu honetan, egingo duguna da hori egin baino lehen, hartuko dugu bideo bat, interesgarria izan daitekena ingles irakasleentzat, e, Learning English General Resources, hau da baliabide e, orokorrak izeneko inglesa ikasteko baliabide orokorrak izeneko pinboard hau e, aukeratu dugu e, zerbait e, txertatzeko, eta nik ja hor e, aukeratuta ba, bideo bat interesgarria dena. Bideo honek lau minutu dirau, eta e, koreatik e, ba, ingles batek egin dakoa da. E, YouTubeen dago, eta egin behar dugun lehenbiziko gauza da hartu url osoa, klik, kopiatu, eta behin kopiatu eta gero, itzuliko gara gure e, taulara, pinteresten, eta orain bai, az pin, UF-etik egingo dugu, zuzenean, eta horretarako ba, kopiatu dugun url paste, e, itxatxi egiten dugu, YouTube-en, hor e, ikusten duzue YouTube-en nola dagoen, e, clean egiten dugu hemen e, hau jartzeko, gorri, next, agertu behar da, eta E, gogoratu baita ere, ba pinit ere egin aldugula e, browserreti, baina kasu honetan eingo duguna erresagoa da eta e, beraz e, next oain sistemak automatikoki bilatuko du irudia kasu honetan bideoari e, dagokiona hemen daukagu e, irudia, eta hause ze batzutan e, irudi bat baino gehiago agertzen da, da orduan ba, irudien artean bat hautatu behar dugu. honetan bat bakarra denez, pinit, eta hoain, e, sistemak esaten digu non pineatu nahi dugun. Hau da, e, gure taula edo pinbor guztiak agertzen dira, bila dezagun Learning English General Resources, hor hautatzen dugu gure pinborra, Idazten dugu zeriburuz den, ESL teaching tips consejos para enseñanza del inglés eta gaztelaniaz eta euskaraz ere jartzen dugu ingelesa ikasteko aholkuak honelatxe aukera ematen digu twitterrera ere bidaltzeko Egingo duguna, se gure kontua ja zuzenean e, e, dago loturik, hain zuzen eh e, Pinterestekin ohain Pinit eta automatikoki ikusiko dugu ba klik egiten dugu eta ja ikus daiteke ohain ba gohasatzera freskatu egiten dugu eta hemen dago pineatu berri dugun bideoa klik egiten badu hemen, ikusi ahal izateko, automatikoki kargatzen da YouTubeen dagoen bideoa, e, inglez irakaslearekin, onelatxe. Honen errazada beraz, bideo e, bat txertatzea zuzenean web gunetik, eh youtuberen webgunetik kasu honetan olantxe egin dugu eta zuek praktikatu gogoratu hemen eskumako zutabean YouTube hainbat e, baliabide ditugula ba pineatzeko interesgarriak diren bideoak e, lehenbizi aukeratu gero hautatu e, URLa hautatu URLa eta itzuli Pinterestera ba, gure pinboard eh, edo taulan eh, txertatu ahal izateko. UF-etik, errepikatzen, arigara, errepikatzen ari gara dena, ikusten duzuen bezala, paste, next, hautatu, irudia, azkenekoa, azkenekoa bain borra e, auka, autatu behar dugu eta azkenekoa izan dene general resources, edo e, balia orokorrak e, ba, hortxe bertan e, jartzen dugu beste, balia bide interes garri bat web 2.0 guneak aipatuz kendu aldugu Twitterera doan e, lotura hori, eta oain, ping, onelatxe. Horren, honen erraza da, hain zuzen, e, bideoak e, pineatzea. Eskerrik asko zuen arretagadi.